Naiz Irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera nolakoa den inbidia, ETS-ek bete zuen bek, Chill Mafiak bete zuen bek, eta nola ez nazioarteko musikariak ere urduritzen hasi dira. Jennifer Lopezek kontzertua emango du Barakaldoko beken uztailaren 16an. Abeslari, dantzari eta aktoreak 80 milioi disko baino gehiago saldu ditu. Lehen urratsak zineman ere eman zituen Selena edo The Cell pelikulekin. Eta gerora denetarik egiten ikusi dugu. Iaz kaleratu zuen bere 9. diskoa eta oraingoz azkena dena This Is Me Now izenburuarekin. Hori bai entzun dut ez duela arrakasta askorik izan, beraz guk klasiko bat aukeratu dugu irratsaioari hasiera emateko. Beste aitzaki bat, bekera joateko. Bakizu, uztailaren 16 ikusi dudan ze pentsatu dudan? Zer? Gure herrira zetorrela Jennifer Lopez gure herriko festa dira, eta pentsatu dut alegira ote zetorren, baina ez azkenean bekera. Agian bai. Bezperan edo igual. Bezperan aprobetxatuko du. Edo after party igual egingo du alegiko festetan Jennifer Lopezek. Gaztetxeak badu aurrekontu nahikoa Jennifer Lopezek hartzeko? Sobera, produzio hori ekartzeko sobera aurrekontu. Baina badakizu tamalez, norrezten etorriko bekera? Txakit. Jacques Brel, abeslari, kantautore eta aktore belgikarra. Gaurko egunez jaioa, 1929an Chanson Francais mugimenduaren adirazlerik nabarmenetako bat. 1953an grabatu zuen bere lehen diskoa Bruselan eta arrakasta lortzeko prest Parisera abiatu zen gitarra besapean zuela. Urtebete beranduago Mustaki, Ferre eta Gasen zibiltzen ziren kabaretetan kantatzen hasi zen. Bere letretan gai konplexuak lantzen zituen, maisutasun eta zorroztasun handia erakutsiz. Maitasunari eta heriotzari buruz kantatu zuen irmotasunez eta aldi berean ausardiaz. 49 urte zituela zendu zen Brel Parisen. 1979ko urriaren 9an. Bere nahia zela eta bere gorpua Hiba Oan lorperatu zuten Polinesia frantsesean. Goginen hilobitik oso metro gutxira. Do uiri ya arohare oi oi ya u te po a ne o ya oi te po i iria oi do uiri ya arohare oi oi ya u natura maururu no te imo mai tai te mo are Aizu bauxe lehenengo lotura, Polinesia frantsesarekin liuratuta zegoen beste artista bat ere gaurko egunez hilbaitzen. Hain zuzen ere, Pablo Diego, José Francisco de Paula, Juan Nepola Cipriano de la Santísima Trinidad Ruiz Picasso. Picasso, lagunentzako. Bai, ala berdu bai. Aurkezpen gutxi behar ditu, baina bada espada ere. Picasso, Espainiako margolari, eskultore, imprimatzaile, zeramikari eta antzerki diseinatzailea izan zen. 20. mendeko artistarik garrantzitsuenetariko bat. Kubismoaren sortzailea, kolaxean aditua eta nola ez Gernika artelanaren sortzailea. Gernikako bombardaketaren erretratu dramatikoa. Aurelio Legarreta, Atxalin Arrieta, Maria Luz Fierro, Agirre Amabigurte, Francisco Araluzea, Eskato ere bat, Gernikan.
Bagizu, efemeridetan beste gauza bitxi bat topatu dut. Bota. Bagizu, 1960 apirilaren 8 urpekari nuklear batek istripua izan zuela Bizkaiko golkoan. Honekien? K-8 urpekari sovietarra zen, eta 2 erreaktore atomiko eta hainbat torpedo nuklear zeramatzan. Maniobra militarrak egin ostean, 2 sute piztu ziren barruan ezbehar katea eraginez. Tripulazioaren zati handiena atera zuten arren, 4 egunera, apirilaren 12an, 52 tripulanterekin eta karga nuklearrarekin ondoratu egin zen. 4.680 metroko sakonerara. Apirileko goiz hartan, Estatu Batuetako armadako hegazkin batzuek Bizkaiko golkoaren gainetik egan egin zuten itsaspekoaren bila, baina 2 olio orban baino ez zituzten aurkitu. Kasua dramatikoa izan arren, frankismoko prentsak apenas eman zuen gertatutakoaren berri. Eta itsasoko puntu sakonenetik munduko tontorrik altuenera. Gaurko egunez jaio zen Andrew Irving mendizale britainiarra. 1924 urteko Himalaiarako espedizio britainiarrean parte hartu zuena. Everest mendiaren iparraldeko ertzean galdu zen bere kide George Malloryrekin batera. Biak lehen aldiz igoera hori egiten saiatzen ari zirenean. Igoera ekainaren hasieran hasi zen eta eskalatzaileak ikusi zituzten azken eguna 1924ko ekainaren 8 izan zen. Noel Odell mendizaleak esan zuen teleskopio baten bidez ikusi zituela tontorrera igotzen eguerdiko 1:10 gutxian. Ez ziren inoiz kanpamentu nagusira itzuli, eta ez dakigu gailurrera iritsi ote ziren ala ez. Seen this all before she has. Seen this all before she has. Spirit bird, she creaks and groans, she knows she has. Seen this all before she has. Seen this all before she has. Slowly you fade. Slowly fades. Slowly you fade. 1933an Mallory eta Irving desagertu eta 9 urtera gutxi gora bera Sir Percy Wyn Harris Everest eskalatzen saiatu zen eta Irvingen pioleta aurkitu zuen. Eta 2024ko irailean Jimmy Chin buru zuen National Geographiceko talde dokumentalista batek Rongbukko glaziarreko izotzari itsatsitako bota bat aurkitu zuen. Larruzarrak eta solari itsatsitako tatxetek berehala adierazi zuten Everesterako lehen espedizio britainiarretan erabilitako materiala zela. Oin baten eta galtzerdi baten hondarrak aurkitu zituzten barruan. Galtzerdiak etiketa badu josia, inskripzio honekin, A.C. Irving. Bere omenez, 682 asteroideak Irving izena darama. Eta lotura, gaurko egunez 2016an zendu zelako Elizabeth Romer kometa eta asteroiden ikerketan espezializatutako Estatu Batuar astronoma. 1930an Lucifer eta 1983an Bok 3 asteroideak aurkitu zituen, 74. eta 75. urteetan urren ez urren. Horrez gain, kometen argazki plaka multzo zabala atera zuen 25 urtetan zehar, kometen nukleoaren magnitudea neurtzeko datu sendoak lortzeko asmoz. 75. urtean, Charles Cowalekin batera, Temisto izeneko Jupiterren ilargia aurkitu zuen. Zure mapa galaktikoan dena prestau agurra zalantza nabeak piztu dira. Badakizu zeini gustatuko zaizion historia hauek, ilargiak, asteroideak, baina batez ere Everesteko misterioa. Antxon Bandres bidaiariaren txokoko lagunei ziur. Gaur, gurean izango ditugu Iker eta Josu. Eta zalantza eta egia bestia entzuten ari garenez, badakizu non elkartzen diren inon baino hobeto kontzeptu hauek, ezta? Non? Arantzazuko santutegian. Hombre. Pello Sarasoak dokumental bat zuzendu du leku berezi honen inguruan eta laster izango dugu gurea. Bueno, santutegiak eta musika oso erlozionatuta egon ohi direnez, Maialen Tellabide etorriko da gurera Allegro con foco kontzeptuaz hitz egitera. Uste dut gaur musika ikastaroa baino italierazko ikastaroa izango dugula, Baina tira guztia deskubritu aurretik maite dutetan ere murgilduko gara. Eta itxaron efemeride garrantzitsu bat aztu zaigu. Gaur, ijitoen nazioarteko eguna da.
Ba egon adi, ze ziur hitzaldi eta ekimenak antolatu dituela Euskal Herriko hijito herriak. Bale, orain bai. Orain bai, aipatu beharreko guztiak aipatuta, joan gara itsasora, joan gara Everestera, aipatu ditugu gozamordo bat, asteko moduan gaude. Apirilak 8 ditu eta asteartea da. Zuekin hemen buruz burukoan Julen Goikotxe Orbegozo. Egunon? Egunon. Ondo? Ondo? Zure bai? Itzulia ondo hasi da? Ondo hasi da. Vale. Eta hementxe, beste buruz burukoaren beste aldean Goiuri Ezeiza Arandia. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. I was born in a place where the sun shows up shine. Bigarren kafeak 958. saioa du, goizak 10 eta 19 apirilak 8. eta gu hementxe bigara, laizzer 3 izango gara eta txatean jende gaiago hemen egunon gaztiak, egunon, gaur zelako bi, diote Julen. Bueno. Abandonatu egin gaituze. Bai. Eta orduan gori gara hementxe. Osatuko dugu, ezta? Iritsiko gara magitara. Noski, iritsiko garela maite dutekin gainera, erraz Gorkak idatzi du txatean berea. Nere maite duta da lanean emozioen inguruan eman diguten formazio bat. Eta hori ederra da. Batzuetan garrantzitsua. Noski baietz. Baina Gorkari, harrapatu dugu Gorka. Zer? Formakuntzetan eta askotan zer gertatzen da. Joaten zara eta goiz pasa egun eta lan handirik egin gabe eta Gorka maite duen hori da. Lanik ez egitea. Formakuntzan egon dela, lan askorik egin gabe Gorka, harrapatu zaitu. Bueno, Gorkak esan digu zer maite duen, zuek ere txatean idatzi ezakezue zer maite duzuen, baina Julenek bere maite duta kontatu beharko du. Nik bat eta bat dakartzat. Ui. Maite dut bat eta maite dut ez bat. Oi. Maite dut ezarekin hasiko naiz. Eta ez dut maite, ez dakit demagun, egin duzula Goiuri udarako plan bat, asteburu batean, ez dakit ekitaldi ikustera joateko. Bai. Eta, kuadrilatxo bat elkartu zarete, eta, plana egin duzue. Zuk hartu duzu, aplikat, aurreratu zara bestengan, eta hartu duzu, asteburu horretan lo egiteko lekutxo bat. Bai. Eta, esan dut, hartu dut, eta alako batean, talde horretako beste norbait hasi da, eskenik ez dakit, leku hori, edo zer egingo dudan azkenean, bertan geratuko tena izen, edo ez, edo itzuli egingo tena izen, edo beste modu batera moldatuko tena izen, ez daukat garbi zer egingo dudan, eta ez dakit, ez dut maite, txikiera alternatiba bat emango balu ez, esango horra joan beharran, horra joan gauena, ze uste dut bakaso, pixka bat gure aurrekontutik joan egiten dela, eta bilatu dut beste leku bat merkeagoa izan daitekena, eta kaso ondo datorkiguna, egoki datorkiguna, baina normalean, horrela dabilen jendeak, ez du B-planik proposatzen. Egiten duzuk proposatutakoa zapuztu, ez onartu,
baina aldi berean beste planik ez proposatu. Eta horrek, azkenerako bat gogaitu egiten du, eta ez dut maite jende hori maite dut eza. Txatean aitzakiak esaten dute. Hori da, izan ziteken modu laburragoan esan da. Hemen erintzen betelanean, baina modu laburragoan esateko bidea ere zegoen. Eta maite duta, laburra da, baina atzo esan duzu itzulia hasi zela, hemen hasi ginen kontakizun saioekin. Eta duela urte batzuk beste lasterketa batekin ere gertatu zitzaiden, eta hemen kontakizunakuk, hemen Tolosako laborategitik egiten dugu, kontakizuna amaitu, eta bueltatu nintzen, alegira, Tolosatik oso gertu dago, eta batek kalean harrapatu nintzen esan zen, baina iesa lehoan Gasteizen. Gasteizen jokatu zen atzo lehenengo etapa, iesa lehoan Gasteizen da. Bueno, alde batetik poza ematen du, realismo puntu horien ematen diogu itxuraz kontakizunari, baina ez gu horrela horrela, eta nola baiter hori zitzaion buruan eginda zeukan ideia bat, baina tira, esango diogu Tolosatik egiten dugula, eta gaur ere nahi badu entzuteko. Hori da, gaur zer buruzkoa izango da. Bueno. Atzoko aspergarria. Batzuentzat. Erlojupekoak... Aspergarriak izan nahi dira. Sikira azken egunean baliz diferentziak egon da, elkar harrapatu darra, baina, eta gaurkoak ere traza badu, bete lan pixka batiko lehin behar. Kusiko du. Noiz amestu zen nirekin azken aldiz, nire doea etxe bat izan gabelitz, berdinak ingo nuke mila aldiz, entzun ondo. Nik ere badut maite dut bat, pixkat, tristea da. Tristea da horrelako zerbait maite dut izatea. Bueno, bota, gero balorazio gero ingo du. Astelenero, bilera batzuk izaten ditut astelen arratsaldetan, eta astelenero bilera hori bukatzen da 7:30 gutxi gora bera. Atzo, astelena zen, eta bilera hori izan nuen, eta atzo amaitu zen 6:00. Eta maite dut ordu terdi hori. 7:30 bukatzen dugu normalan, eta atzo 6:00 bukatu genuen, eta konturatu nintzen, hain ohituta nagoela astelenero, 6:00-tik 7:30 tarde hortan, bilera hortan egotera, atzo 6:00 atera nintzela bulegotik, eta esan nuela, eta orain zer, ere bizitzarekin, baina ze ondo. Eta aprobetxatu zenuen, egin zenuen zerbait? Zoikoa? Bueno, aprobetxatu nuen. Ondo? Orduan zerratik ez duzu maite dut pixkat? Ez iruditzen zaidalako... Denbora libre edukitza arraro delako zuretzat? Ez, pixkat tristea iruditzen zaidala, ohitu naizela astelenero errutina hori edukitzera, eta ordu bat libre edukitzak hainbesteko zoriontasuna postea hori izalda tristea. Pixka bat da, astelenetik ostiralera lanean egon, eta beti larun bata iristeko zain egote hori. Baina, ordu bete libre hori atzo bezalako guraldiarekin harrapatzea ere, gauza derra da, Bai. Orduan, zer esaten dira zuzela tristea maite duta. Bueno, badu, bere alde triste edo ilun hori ere, baina, datozen bezala hartu behar dira gauzak, Bai, hartuko nituzke gehiagotan. Eskerrak jaio ginele hemen zuteni, entzun ondo, limo ondo, entzun ondo, limo ondo, entzun ondo, limo ondo, egon ondo. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta orain bai maite dutak elkar banatuta, bagoaz, gure lehenengo gonbidatuarekin. Albanu bizi, uretan bizi. Arantzazu berezia da. Hasten banaiz razionalizatzen ez dakit zergatik. Zergatik ezin dut erantzun, baina bai sentitu.
Arantzazu ezerezaz betea dago. Arantzazuk ematen dit arnasa hartzeko aukera bat, oso urrutira begiratzekoa eta oso barrura begiratzeko aukera. Ematen dit hizkuntzarekiko atxikimendua handitzeko aukera, kulturarekin topo egitekoa, espiritualtasunarekin. Lehenik ere izanan nintzen Arantzazun, baina ezin esan dezaket Arantzazu ezagutzen noenik. Zenbat eta zenbatek ote dugu, esperientzia hori julen, egon gara, baina ezagutzen aldugu. Bada orain badugu horrela txirrikitu batetik begiratu, eta Euskal Herriko historian hain garrantzitsua den leku hori gehiago ezagutzeko aukera, Peio Sarasuak egin duen dokumentalari esker. Iaz, 2.300 ikuslerengana iritsi eta 18 udalerritan eskaini ondoren, aurten ere berriz ari da dokumentala, hainbat herritan biraka eta aitzakia paregabea iruditu zaigu, gurera gonbidatzeko Peio Sarasua, egunon? Egunon. Zer moduz gaude? Ondo. Gerturatu beldurri gabe mikrofonora, Vale. Bi galdera zail egin behar dizkizuteta. Arki hasi, orduan. Bigarren kafeko gonbidatu guztiei egiten dizkegu bi galdera hauek, baina zintzoak ere bagara, eta orduan aukera ematen dizuegu bietako bakarra aukeratzeko. Bi galderak hauek dira. Lehenengoa da. Nola irudikatzen duzu, edo nola gustatuko litzaizuke izatea zure hileta, zure funerala. Hori lehenengoa. Eta bigarrena. Hau, agian zuri galdetzea, marka da gero, baina egingo balu norbaitek dokumental bat zure bizitzaren ingurukoa. Baina, etortzen da zuzendaria eta esaten dizu. Begira, egingo dugu dokumentala, baina dokumentalak ez du kontatuko jaio zinenetik orain artekora. Dokumentalean kontatuko dugu soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Etapa hori agian izan daiteke 3 hilabetekoa, izan daiteke 5 urtekoa, izan daiteke luzeoa, motzagoa, baina etapa zehatz bat izan behar du. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken dokumental hori egiteko. Horiek bi galderak eta esan bezala zure esku zein erantzun. Bueno, dokumentala zaituko bainaz, igual bigarren eutxi beharko jotez. Zaila, baina agian hartuko nuke, orain dela ja urte asko, Mexikon bizi izan urte betez. Han kaleko umekin lan egite zuten elkarte batean nengoen, eta 15 bat nerabeekin bizitzen izan 24 orduz, eta, bueno, han arek ematezun pelikula baterako, eta esango nuke egun bakoitzak serie bateko kapitulurako ere, bai, eta bueno, igual hori izango lizateke, bai, egingo nukena, bai. Orain bai, bigarren kafeko bi galdera ofizialak egin ostean dokumentalean sartuko gara, eta beste galdera, badakit hau ere zaila izango dela, baina hau hasteko aproposa iruditu zait. Zertzen zuretzat Arantzazu dokumentala grabatzen hasi zinen egunean, eta zer da Arantzazu orain hainbat herritan emanaldia eman ostean? Lehenagotikan dokumentalaren esaten dut, ez? Askotan egonan nintzela Arantzazun, eta, bueno, egia da baita ere, dokumentala egiteko arrazoiteko bada, lehenago Arantzazun 4 urtez egon nintzela lanean, ez? Baina askotan sensazioa hori eukidet gerora ikusita, ez? Lanera joaten nintzela Arantzazura, ez? Eta aitzakia izan da dokumentala Arantzazu hobeto ezagutzeko, ez? Eta niretzako Arantzazu lehen ere asko maite nuen lekua zen, eta orain gehiago, ez? Orain bertako jendeare hobeto ezagutzen dut, bertako historiare hobeto ezagutzen dut, eta dokumentalean kontatzen saiatu geharen hori, hau da Euskal Herriari zer ekarpen egin dion ere, naiz da lehen notikan ere gauz asko uste nuen banekiela, baina horrek duen sakontasuna esango nuke gehiago estimatzen dudala eta momentu honetan. Bai. Aipatzen dira gauza asko joango gara dokumentala aletzen, baina dokumentala ikusten, oraindik ikusi ez duenarentzat, badago kontu bat aipatzeko moduko iruditu zaidana, fedea zaratago doan dokumental bada. Fede duna izan gabe, Arantzazuk egin dizkio ekarpenak Euskal Herriari, eta ekarpen horiek ere aipatzen dituzue.
Bai, nik uste hori dela berezitasunetako bat, ez? Hau da, normalan jende gehienak lotzen du Arantzazu, edo jende askok behintzat, ikuspegi, eliza ikuspegi horrekin, erlijioso horrekin, ez? Ospakizunak, mezak eta barraz, eta hori bada noski Arantzazu, ez? Arantzazu da kristau espiritualtasunen gune garrantzitsua, eta Euskal Herrian esan nuke garrantzitsuenetakoa, eta mundu mailan ere bai, beste gauzen artean, ez? Baina askoz gehiago ere bada esan dezun bezala, ez? Eta hori izan zehazki transmititu nahi genuen, ez? Arantzazuk herriarekin izan duen lotura, eman diona, eta baita ere kontatu nahi genuen eman dion hori gaur ere badala, gaur ere jarraitzen duela, ez dela gauza puntual bat izan, eta nik esate duan bezala gure eguneroko bizitzan duela eragina, ez? Besteak beste nik jendeari izaten diot, euskera eta idazalgo gazta, hor ditugu eta askotan ez dugu lotzen hori Arantzazurekin, ez? Eta maite ditugu biak, gehino behintzat, eta hor daudet ez dugu askok Arantzazurekin lotura hori egiten, da pixka bat hori izan dokumentalarekin ere kontatu nahi genuen, ez? 500 urtetik gora daramatzan de fraile Frantziskotarrek Arantzazun, 500 urte 70 minututan laburbildu daitezke? Ez da posible, ez? Hori zailtasunetako bat izan zen hori, ez? Esan berret, gainera aurren asmoa etzala dokumental bat egitea. Ni hasi nintzenean ez nintzen joan dokumental bat egiteraz. Dokumental bat egitea balitz asmoa seguru asko ez nuke nik egingo. Niri hasieran asmoa zen, Arantzazula bizantzan sustatzailea, eta nahi zuten Arantzazuko ondarein material hori jasotzea, ez? Labur bildu zen Frantziskotarrei elkarrezketa sakonak egitea. Arretziren harremanetan artemanekin, ekoizlea izan denarekin, eta haiek pentsatu zuten egokien elkarrezketak egiteko zala, bere Frantziskotarrekin harreman konfiantza minimo da zuen norbait, ez? Elkarrezketak ere luzeak izango zirelako, Frantziskotarrak ere igual ohituak ez honetara, eta hola txiripaz, beste baten bidez eta nire gana iritsi ziren, eta horrela egin, ez? Horren aurrena zen, elkarrizketa horiek egitea, eta gero etorri izan dokumentala egitea, ez? Horren, zailtasun horietako bat hori izan zen, ez? Elkarrizketatan 25 ordu inguru genitun, eta gero 70 minutu egitara gestea, lehen aipatu ez bete lana egitea tokatzen dela askotan, nahi ustutze lana egitea tokatu zitzaidan, eta oso gaizki pasatu nuen. Lehenengo, aukerak eta izan zen ordu tardikoa, eta zan ladrillo bat zen, elkarrezketan zatiak hautatu, eta niretzako hori izan zen egundoko lana, ez? Eta gero hartemanekoak esan txaten, ordu terdi luzegia da, eta ordu betera jetxi berda, eta minutuak eta segunduak kentzen joatea, lan handia, eta hortan hartemanekoak ere asko lagundu zioten hori egiten, ez? Bai. Irudi ederrak ditu dokumentalak, baina elkarrizketetan sostengatzen da eta lortu duzu giro goxo eta intimo bat elkarrizketetan. Hori da agian dokumentala ikusten duenak aterako duen kontzeptuetako bat intimoa da dokumentala. Bai, guztiekin ezan berdin izan, hasieran urduritasuna beraiek, eta nik ere bai, nik ere grabaketak egitera joan nintzanean, elkarrizketak, hasieran pentsatzen izango zala playri eman eta grabatu, eta gero ikusi nituran kamarak eta argiak, eta hemen bezala fokok eta gauzak, eta pixka bat beldurtzen du, ez? Eta baina gero izketan hasi ginean, nik uste nahiko azkar lortu genuela ahaztea zertan ari ginen, kamara horietaz, eta batzuk behintzat asko biluztu ziren, ez? Eta nik hori asko eskertu nuen, ez? Azkena izan zen lagun arteko solasaldi bat, bereik esate ziaten hasieran, ordu erdin bukatu dugu, nik ez daukat asko esateko, eta nik banekin luzego izango zala elkarrezketa, eta azkenean 3-4 ordu pasatzen genituen goiz osoa, atxalde bat, eta gai asko geratzen ziren hor, sakontzeko gogoz, ez? Galderara egiten nien, eta bereik ere erantzun luzeak, eta joaten ziren gai batetik bestera, eta polita izan zen, baina bai, bereiek ere asko ireki ziren, batzuk beste baino gehiago hori irala da, baina gauza asko atera ziren, bertan, eta nik uste horrek ere ematen diola, eta bereik hitz egiten duten
patxada Bai. horrek ere, eta gero, Artemanekok ere sartu duten hor musika eta irudiak, esan dezuna, ematen dio dokumentalari lasaitasun bat. Ez esaten genuen, ez da posible Arantzazuri buruzko dokumental bat egitea, eta danak aipatzen dut horra lasaitasuna, eta pakea, eta loko gauza, eta egitea ritmoa duen zerbait, ez? Orduan nik uste horretan ere, asmatu dugula, jendea behintzat eskertzen du hori. Zebitxi hau zinema zuzendari askok aipatzen digute, elkarrizketak egiterakoan, testigantzak biltzerakoan, askok, elkarrizketatu askok esaten dutela, baina nik ez daukat ezer kontatzeko, eta behin hizketan hasi, eta luzatzen dela, ordu luzez elkarrizketa hori, nola ez dute zerbait kontatzeko dugiko Fraide hauek bizitza osoa badaramate horri eskainita, eta orduan entzun dezakegu dokumentalean, ez dakit kontatzen dituzte denetarik, nola afaltzeko txokolatea hartzen zuten gauero eta gozea pasatzen zuten, edo nola agian batzuk ez ziren hain pozik joan lehenengo aldiz bertara eta etxera hueltatu nahi izan zuten, kontatu dituzte sekretu asko. Bai, nik uste guztiok dugula zer kontatua, eta iruditzen zaigu gure kontaera hori oso arrunta dela, ez dijo ala inora, baina adibidez anekdota horiek anekdota bezala kontatzen zituzten beraiek, ez? Baina gauero txokolatea jaten hori izatea beraien janario afaria ematen du garai hartako irudi bat, ez? Eta dokumentalak ere agian nahi gabe, ez dugu hori hola bilatu izan, baina gero ikusitakoa, desentetan ikusi dut, eta esaten dut, ostras, egiten da, azken 70 urte hauetako irakurketa bat Arantzazuko atalaiatikan kasu honetan, ez? Baina bai gizartaren aldaketa hori nolabait erreflejatzen dute, ez? Asko aipatzen da, gai ere hortik handi joalakore erlijioarekin bilaka erare bai, baina goze garaiak eta nola bizi zituzten eta inkluso 10 urteko diferentziarekin nola aldatu ziren hainbat gauzare Arantzazun janari aldetik eta nik uste ematen duela garaiaren testigantza bat ere, bai, ez? Orduan, alde hortatikan ere, ekarpen hori ere egiten duela gizartearen, Euskal Herriaren aldaketa hori 70 urte horietan. Fraiden gatik ari gineni hizketan, baino badaude dokumentalean elkarrizketatu gehiago, adibidez Lore Agirre, edo Xeber Euskitze, edo Miren Elgarresta, ez ezkorik jaso duzu, proposamena egiterakoan? Ez, gaina, esan beharra daukat, ez nituela nik aukeratu, hauek, nire iritsi nintzen proiektora ia nolabait martxan zegoena, eta esan dizuedana, ez? Hasieran elkarrizketak egiteko asmoa zen, eta elkarrizketatu horiek pentsatuak zeuden, ez? Eta, gainera hauek ezagutzen ditun gehienek ere, lehendikan ere elkarrizketatu hauek, eta banekin, ez zutela ez ezko esango, beraik eroso Arantzazu zaleak dira. Horrek ez du esan nahi, baten batek esatu zen bezala sinizduna denikan, edo baino bai Fraidekin eukidun harreman arlo desberdinetan, eramaten du harreman personal horretara, eta lekuarekiko ere, danak daukateolako bizipen bat, ez? Eta askotan gertatu zaitere, kazetarieko igual, zuek bezala elkarrezta egiten ari, eta bukatutakoan esan, nik Arantzazun, eta hastia kontatzen bere bizipenak, eta askok daukate lotura bere gurasoekin, oitonamunekin egite zituzten gauzak, eta kontatzeko eran, nabaritzen duzu, zerbait geratzen dela horrez, lotura hori nolabait bizipen bat, badagoela Arantzazurekin, eta nik uste garrantzitsuna dela, gaur niri entzute Arantzazu buruz izaita baino, norbera joatea eta bizitzea, bizipen bat edo sentitzea zerbait, ez nik uste sentimendu hori dela benetan gero norberari geratzen zaiona, ez? Aprobetxatuko dut kontatzeko, nire bizitzako misteriorik handiena, Arantzazun gertatu zitzaidala. Ara? Joan nintzen Arantzazura, familiarekin, meza genuen, eta ondoren, antxek egun dela, Fraide batek galdetu zidan. Familiko laguna zen, eta Goiuri, galdera bat egiten badizut, egia erantzungo didazu. Eta nik esan nion, ezin niola hitzeman, galdera ez nekien zein zen, eta ezin niola hitzeman, eta egian eniola egia esango. Eta orduan esan zidan, orduan ez dizut galdera egingo. Eta Fraide ura hiltzen handik 2 astetara. Eta geratu naiz betirako jakin gabe ze galdera eginote nahi zidan egun hartan. Eta ze tuntura nintzen, niola esan baietz eta egia esango niola, baina
Begira, eta hori gertatu zen Arantzazun, eta orain beti Arantzazura gerturatzen nahi izan bakoitzean, hori etortzen zait burura. Ze galdetu nahi zidan gizon hark. Ezingo dugu jakin inoiz. Ez, alagarko du, tira. Nik, Peio, galdetu nahi nizun, natura ere, Arantzaz dagoen lekuan dago, eta natura ere dokumentalean oso presente dagoen elementua da, eta elkarrezkitetan, Fraiden erantzunetan eta askotan agertzen da ez, natura ulertzeko modu bat. Oso presente dute beraiek ere natura. Bai, azkenean, Frantziskotarrak, Asisko Frantziskoren ondorengoak ere badira bere espiritualtasun horretan, ez? Eta Frantziskoren espiritualtasun horretan, natura bizia duen guztia hartzen zuen anai txiki bezala ere bai, ez? Orduan, hor momentu batean dokumentalan Angelek ere esaten du, ez? Arnasa duen guztia berdina gara, ez? Berak esaten du, nik arnasa duen guzti horrekin hitz egin dezaket. Orduan, beraientzako natura da dauden tokiagatik ere bai, baina bere espiritualtasun horretan oso garrantzitsua, ez? Eta historikoki, Gandiaga bat da horren adibide bat, beraien olerkiak hartzen baituzu, hori da gai rekurrenteetako bat, ez? Azken urtetan, Pello Zabalabera edo Angel hor dokumentalan agertzen dena, nigo goratzen dut bi hoiek, nikan lan egiten nuenen, Gandiagan egiten nuen lan, eta komentura jetxi, eta ikusten ditun komentuaren atean, eta biak txoriekin izketan. Osa, haitzen, entzunaldek, ikusaldeko, eta ni iristen nintzen, eta etziren konturatzen ere iritsi nintzen, eta ana izian biak txoriekin, ez? Eta hori bizi egiten dute. Eta orduan, hori eta gero, kasu honetan dokumentalan natura lotzen dugu asko Artzantzarekin, Nikolasen, da beste pertsona, miresgarria, orain dela gutxi hiltzen ere bai, eta Nikolas iritsi zenen Arantzazura oso 10 urtekin iritsiko zen, eta berak esaten zuen, gehien faltan botatzen zuen atza, la familia, hartalde, ardiak zirela, ez? Eta orduan Arantzazura iritsitan behiak zauden da. Handikan urtatzutera ardia jartzea erabaki zutenean, berartago izan zen, 100ko poza, ez? Orduan, badute olako sensibilitate bat, ez? Bai. Gero aipatu duzunez, Nikolas aipatu duzunez, esan ere esaten da dokumentalean, Artzantza eta Artzaiak beti izan direla bakartiak bezala, baina hori ere ekarri zuela da lortu zela, Arantzazun. Bai, hor Nikolasak egundoko revoluzioara egin zuen, ez bera bakarrik, noski, baina bai zaukan Artzaiekek zaukaten berekiko konfiantza handia ere bai. Eta hor, ez dut spoiler hondik egingo, baina dokumentalan ere esaten da, Nikolas Miren Elgarrestak, ez? Esaten du berarekin lan egin zuela, eta genetikari buruzta hitz egiten zuela, eta segurazko Nikolasak ez zuen asko ulertuko gai horietaz, baina konfiantza izan zuen, aurrera pausak eman zituzten, eta gero ikusten da, ez? Horrek eukidun ardilatxa garai hartan baliori gabeko ardiarraza bat bezala ikusten zen, eta gaur egun egundoko prestigioa dauka gure artean, eta hemendik kanpo ere, bai, ez orduan, bai, izan zituzen, horrek ere gero ekartzen ditu, nolabait, Arantzazuren rekurrenteara izan dare bai, ez? Aurrerakoiak izan dira, gai askotan, euskera, artea, Artzantzarekin, eta aurrerako izate horrek sortzen ditu gatazkak, ez? Kontrakoak, eta kontrakoak kanpoan, baina barruan ere bai, ez? Eta komentu tanaidiarenean ere izan dira, gatazkak eta eztabaidak eta gai hauen inguruan, ez? Baina beti, nik usteet, nire ikuspegia da bintzat, ikuspegi aurrerako joi joan dela gailendu dela, ez? Eta aurrera egin dutela, baina zauri horiek barruan geratuz, ez? Artzantzan ere, izan zan horlakoa, ez? Ordubete pasatxoko dokumental bat da, ekoitzitakoa, egia da zuk aipatu duzu, 25 ordu zen dituztela elkarrizketetan, gutxi gora bera, gero hori dena ekartzea, ordubetera biltzea, segulako lana izan dela, lan nekeza, eta akaso, zuk esan duzuna ez, une batzutan ez gustagarria ere bai, ziurrenik, ez kanpoan gauza asko utzi beharra, baina egia da, dokumentalean zehar ere, nolabait ere, bai, testigantzekin, irudiekin eta musikarekin ere, erritmo moduko bat markatuta badagoela, hau da, testigantza sorta bat edo testigantza bat entzundakoan, entzulari ematen diozue, entzulari ematen diozue pausa momentu bat, entzundako hori, hausnartu, barneratu, danalakoa egiteko, eta horretan,
bai musikaren eta bai horko irudien hautaketa ere ez da ausaz egina. Ez, hor, esan bezala ez, aurrena ordu tardi geneukan, nik hau jasaten hau jada, baina zan ladrillo bat, hau da, zan dana elkarrizketa guatzen ez, nire kezketakoa zan, nik egin dut, laburpen hori egin dut, eta Frantziskotarrek onartuko dute hori gidoi bezala nolabait, hor jasota ikusten dutenarekin reflejatuako isladatuak ikusiko dira. Eta ingenu lehenengo emanaldiot berekin ordu tardiko gordin, elkarrezketak gordinekin, beste irudiri gabe eta bar. Eta esan zuten, bai, kontatzen denakin ados, baina Paulo gesatia, baina aspergarria da. Eta estimatu nuen, eta niretzako aspergarria izan, ladrillo bat dizen denik horri. Eta gero etorri izan beste lanketa hori, ez ustutze lana, eta, karo, orduan erabaki genuen dokumentala izan bertulare, eta, karo, ez genukan irudi gehiago, eta hor, esan genuen, sartu behar da ingurua, sartu behar da komentu barruko irudi batzuk, pausa eman behar diogu, musika egoki aukeratu behar da, orduan, bai, ez da kasualitatea pausa hori sartzea, ez, pixka bat, Arantzazuren inguruko diskurso alin bada, lehen esan bezala, lasaitasuna, pakea eta bar, dokumentalak ez baizu hori transmititzen, bai. Eta gero, hainbat konversazioetan, elkarrizketan, hainbat esaldik ere behar dute pausa bat digestioa ere egiteko, ez? Hau da, bata besteren atzetik sartzen badituzu tal, zerekin geratzen zera, ez? Orduan, bai, pausa hori nik uste, asmatu degula horretan eta erritmo hori ematen, bai, beharrezkoa zen. Eta, bai, esan. Paul hori aspergarria egin zitzaion lehenengora, eta orain bigarren zati askatzen ari da, hori ere entzun dugu. Bai, Paulok beti izaten dit, bai, eta bukatutakoan ere esan zuen, bai, orain, bukaerakin ere kuriosa izan da, batzuntzako izan da itxaropentsua, beste batzuntzako izan da tristea, hori ezakit, bakoitzaren izerarekin izango da, edo momentuarekin, edo ezakit, itxaropenekin ere bai, ez? Eta Paulok eskatzen zuna zen, honek eskatzen du bigarrengo parte bat, eta lehengoan Tolosan ere egontzan bera, emanaldi egin duen, eta solasaldian, eta berriro atera zen gaia, eta esaten nion Paulo, baina bigarrengoaren gidoia zuek egin behar dezute. Eta horretan ari dira, ez? Izketan ari dira galdera hori da, arantzazu zer, ez? Arantzuen zer gertatuko da, ez? Hori esan dizutena, bakoitzak ere erantzun desberdina ditu, eta nire kezka ere bazan, ez? Eman behar dugu erantzun bat, eta, erantzun argia da ez dago erantzun bat, ez? Eta, ikuspegi desberdin horiek ere nik uste errealitate hori erreflejatzen dutela, ez? Eta batzu bere izan dute, zer dan Arantzazu, zer dan Frantziskotarrak, ez dute, Frantziskotarrak ez bauder, Arantzazu jarraituko du, nola? Zakigu, baina hor dago urrengo urtetarako erronka bat ere bai. Hor badago ez, beste helduleku bat izan litekena, dokumentala ikustera doan jendeari, behin dokumentaletik ateratakoa, Goiurik bere historiatxo kontatu den bezala, hor ere milaka bizipen, zuk esan duzuna, batzuk izango dira espiritualtasunarekin eta religioarekin lotura dutenak, eta beste milaka bizipen ezberdin hor ere akaso bilketa lan bat badago egiteko? Bai, eske Arantzazok hainbeste ertz dauzka zaila da, guztietara eta emango luke gehiagorako ere bai, ez dugu jendeare aspertu behar, baina bai, baditu bide asko, ez da, anekdota asko, goatzen naiz, uste teldoainen izan txala, ez seguru gogoratzen, uste tantzala, baina behin baino gaitan izan da, etorri norbait, adineko persona bat, eta esan, guk viaje nobios Arantzazu egin gendun, ez? Eta zea batekin, ez? Eta gaur egun, juten da gutako norbait ikuste hori, eta esatez, viaje nobios, ni etxea junde etorritete egun beren. Garai hartan, Arantzazu zertzen, eta bereiek ere zeukere izango zituzen joateko, zaiaz, ume bereiek ere, fraide jote zienen hor, da familia urtean behin bitan joaten ziren. Jarra zaite pentsatzen usurbildikan, Arantzazua juteko, orain dela 70 urte, june etorri egun berean, kotxez bazen duen, zaila egitea, ez da orduan, viaje nobios ere, han guztu hango ziren da, baina anedotak olakoak asko, eta kontatzeko, jendeak ere esatik, hau ez dute kontatu, hau ere ez da, dana dakizkie Arantzazu buruzko bitxikerik, ez, eta hori ere, aukerak eta izan zan gauza asko, esan bezala kanpoan, ziren itun kontaira gehiago, jasoa zeuden, baina, bai. Nere gurasoak Arantzazun ezkondu ziren, eta nere amak oroitzen duenean kontatzen du, ze polita, eta familiko beste kideek esaten dute, ze urruti.
Hori da. Pasa dira, 40 urte baino gehiago ezkondu zirenetik, eta nire izeba osaben eta oroitzapenetan dagoena da, araño joan ginen, araño joan arazi zen diguten ezkontzara, bai? Bai, horretik esaten hon, kontaketa horretan ere 70 urte horietan gauza asko aldatu dira. Gizarte mailan, baina bueno, errepidetan eta distantziak eta guretzako erreferentzi asko aldatu egiten dira urte gutxitan, ez? Eta, bueno, gehoz azkarrago gainera. Izaskun Andonegik esaten du dokumentalean berezia dela Arantzazu, baina ez dakiela zergatik erantzuten. Dokumental honekin zergati hori erantzuten saiatu zara? Ez, azkenean zu gehatu zinen galdera batekin Arantzazun eta Arantzazu galderak sortzen ditu. Eta gaur egun Arantzazuren definizio nolabaito egiten dut, ez definizio baino, zentzu bat emateko ere esaten dute, ez? Arantzazu bila dabilen personentzako lekua, ez? Eta dokumentalan ikusten dugu, eta badakigu, erlijioaren bilakaera zein izan den, eta gaur egun zerbait marginala edo ez da lehen bezala, baina bilaketa horretan badabil jendea, ez? Ez igual erlijio baten ingurutika, baina personaren espiritualtasuna askotan lotzen dugu erlijioarekin, ez? Hor Jon Sarasuak adibide batzuk jartzen diturren inguruan, ez? Egia da garai batean espiritualtasun hori erlijioak monopolizatu edo bazegoela, eta hori aldatzen joan den neurrian, espiritualtasun hori personaren alderdi, dimensio bezala ere galtzen joan gera, ez? Orduan, personaren galderak momentu honetan ez daukate, helduleku bat bezala ere behar dugu, ez? Eta nik uste bilaketa horretarako Arantzazuk ere ematen dula leku, ez? Eta bai da, persona eta leku bat, persona oso desberdinak ere topatu ditzakezunak, erlijioarekin lotuak, edo ez. Eta galdera horiek, goiururi bezala, sortzen dira eta erantzuna norberak. Ez orduan, dokumentalarekin ez genituen ere erantzunak bilatzen, ez? Hasierako galdera zan zer da zuretzat Arantzazu jendeari, eta hori zan, jakitea zer dan, ez? Eta asko geratzen ziren horrela, oso ondo jakin gabe zer esan edo, bai. Urrengo emanaldia okerez banago Bermeon izango da? Bermeon badakit dagoela maiatzean, eta beste herriren batekin erustez badagoela hor, baina ez dakit data jarrita. Nik dakidean amintzat maiatzan 8-9 inguruan izango da Bermeon, bai. Gonbidapena luzatzen diogu gure entzulei, joan daitezela eta ikus dezatela dokumentala eta bakoitzak bere barnean erantzun dezala zer den Arantzazu bakoitzarentzat. Eskerrik asko Peio Sarasua gurera etortzagatik. Gonbidapenagatik. Plazerra izan da.
Maialen Tellabide, gauza bat. Egunon. Egunon, lehenengo gauza, egunon. Orain egingo dugu zuri beltzezko teklen sekzioa eta zure musika ikastaroa, baina hasi aurretik, gizu Jennifer Lopez bekera datorrela. Uztaiaren... Jenny from the Bronx, dator? Jenny from the block, badator. From the Bronx, baina the Bronx da, the Bronx, bai. Serio? Uztaiaren 16. egunean, Jennifer Lopez bekera etorriko da. Ostra, ez naiz J-Loren fana, eta gainera iruditzen zait pixkat, diva, pop divak atala egin zenuenean, hitz egin zenuen Jennifer Lopez. Ez zait gehiago gustatzen, baina aldi berean, ostras, da pixkat, no se. Ze gertu, ez? Jenny, ze gertu. Gu negoziatzen ari gara bezperan alegi kotxozenetara ekartzeko. Kontua da, azkeneko biran, hainbat kontzertu bertan bera utzi dituela, sarrerak ez saltzeagatik. Buah, oie, goan kristonatakea da, Eta bitxi iruditzen zait, uste dut, bira hori estatu batuetan zela. Eta Jennifer Lopezen entzulegoaren euneko handiena estatu batu arra izango da. Baina eske Ben Affleck tratatzen dagoen moduagatik, igual horregatik bakarrik ja, Zuk uste duzu... Zerraman toksikoa, de muntre, Zuk uste duzu bekera etorri eta sarrerak saltzen ez baditu, segulako marketing estrategia da, beste talde guztientzat, esan edat, Chill Mafiak, Jennifer Lopezek baino ikusle gehiago elkartu ditu kontzertuan. Orain, galdera bat egingo dizue, zue kontrolatzen duzu asuntoan, nik ez? Jennifer Lopezek ezin arazoa ikusten dizkiduzu Jennifer Lopezi beken 15.000 sarrera saltzeko? Bai. Galdera da, ez da pena, ez ironia ez ezer. Igual tarifan ez, igual ez hainbeste. Tarifan edo... Tarifa iria! Sosak ez. Prezio zari zinela ustenen. Beste edo zein iri, igual... Tarifa nahi asko, Mediterraneoan baldima... ez dakit, esan dut hiri bat, etorri zaiten lehenengo. Baldima da Mediterranean kontzertu hori, igual ez dut ikusten hainbeste arazo. Baina ez dakit zeba, beken ez dit ezer pegatzen. Niri ere ez, eta... Beken, 2025an, ze Jennifer Lopez ospetsuagoa zen duela urte batzuk, eta tira... 2007, bueno, venga, vale. Baina orain, iruditzen zait pixkat, desubikada. Ui, ama, desubikada. Esan nahet, bera holkulariek, onda holkatu duten. Zapla. Agian saltzen ditu... Ez dira salgai jarri oraindik sarrerak, ez dute esan noiz jarriko dira, baina... Igual saltzen dira 48 ordutan. Edo ordu erdian. Zarantza egiten dut, baina kuskuxatuko dugu eta ikusiko dugu. Merkeak ez dira izango. Ez dakigu ezer. Data bakarrik dakigu. Esateazu Luis Miguel datorrela, fijo. Bai, beteko da. Jennifer Lopez. Eta gainera beste data bat irekiko lukete. Baina Jennifer Lopez... goizeko 11ak ditugu. Jennifer Baraka, bale, baina... Goizeko 11ak ditugu, eta naiz irratiko estudio zentratara joan bergara azken ordua ezagutzera, eta nik uste du lehenengo galdera dela, itxaso leon eazu joango zaren Jennifer Lopez ikustera, ala ez. Kaixo egunon, nik egia esan ez daukat asmorik, gertu egia da, gertu harrapatzen didala, baina asmo handirik ez momentuz. Eta guazen aktualitatea ere ekartzera, aipatu behar dugu Azagrako Nabas de Tolosa kalean, astelen gauean mendiegal bat irristatu ostean, 13 pertsona euren etxe bizitzetatik atera dituztela modu preventiboan, gertakariak biltegi bat eta hutsik zegoen etxe bizitza bat kaltetu ditu, inor zauritu gabe, herriaren hego-ekialdeko muturrean gertatu da irristatzea, Milagrotik Nafarroa 134 errepidetik herrirako sarreran, inguru horretan erabilera industrialeko biltegi batzuk eta etxe bizitza batzuk daude, 112 SOS Nafarroak jakitera eman duenez, eta bada ezpada inguruko etxe bizitza batzuk ustu behar izan dituzte, herrigunerako bidean esan bezala argi faltagatik zaila baitzen ordu horretan arriskua baloratzea. Guztira, 13 pertsonak alde egin behar izan dute etxetik, eta herriko etxeetan eta Milagroko hotel batean birkokatu dituzte. Maria Txibite Nafarroako gobernuburuak azpimarratu duenez, bizilagunak ez dira kaltetutako etxeetara itzuliko erabateko segurtasuna bermatu arte. Eta azkar aipatuko dugu ere, Greenpeace erakunde ekologistak erregai fosilen enpresa handiei zerga berriak ezartzea eskatu duela astearte honetan, temperaturen gorakadan duten eragina konpentsatzeko azken martxo hau Europan inoiz izan den beroena eta munduan bigarrena izan ondoren. Hain zuzen ere, aurreko hilean Europan neurtutako batez besteko temperatura 6,03 gradu zentigradokoa izan zen
zen 1981 eta 2020 aldi horretako batez bestekoa, baino 2,41 gradu zentigradu handiagoa, eta beraz errekor historikoa hautsi zuen. Besterik ez, orduotan ez dugu aipatzekorik trafikoan, lasai daude errepideak, beraz, eguerdiko 12etan itzuliko gara eguneko informazioarekin. Ba, eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera jarrituko dugu, aurkeztu berri dizugun, Maialen Teiabiderekin, ze uste dut gaur, bueno, egunon esan beharrean, buongiorno esan behar diogula. Buongiorno, principesa. Kaixo, egunon. Egunon. Cosa fai, Maialen, Teiabide, cosa fai. Horraino, pues va bene. Tortellini. Va bene. Ravioli. Eta zu? Zakin nola esan? Pericoloso. Oi, Julen, oso ondo? Italian egon zara? Va bene. Ba bene egon zara faltzen, edo italian egon zara? Italian egon nintzen. Abai, Bai. zertan? Molto bene. Akordoi orkestarekin. Eta autobusa galde egin zidan. Ara? Bueno, hori besteko histori bada. Beste gometera. Bueno, ari gara Italiako hizkuntza menderatzen, ze Maialen Teiabideren gidoiak Allegro con fuoco izena du. Hori da, Allegro con fuoco. Ze entzuten nahian sinfonia laugarren mugimendu hau dela Borsaken batzigarren sinfoniaren laugarren mugimendua, hasieran jartzen du Allegro con fuoco. Zer esan nahi du horrek? Zer esan nahi du? Azkar argiarekin. Argiarekin, Con foco. suarekin. Oh! Bizkorra eta suarekin. Esan izuen. Bizkorra eta suarekin. Eta, claro, pues gaur, aurreko astean fagotan inguruan ibili ginala, aurreko bi asteetan, pues pixkatu hendik klasikoan egongo gea, baina kuriositate baten inguruan jardutea proposatzen dizuet. Eta inoiz konturatu zeate musikaren barruan dauden termino italiar guztietaz? Osea, ze pila badia. Claro. Osea, baina inoiz, eukiazute ideia hori inoiz buruan, konturatu zeten plan, zeba da italieraz? Ez, zergatia, egia da ez dakidala, eta ez dio dala inoiz nere buruari galdetu. Bueno, pues nik bai. Bai, oso ondo. Eta horretik, pues, konta bengo iztu. Zora bare. Nahiko azalpen simplea dauka, hori egia da. Eta historian, eta hori bai, historian eta kulturan orokorrean, kultura musikalean, kriston bilakaera eta garrantzia dauka. Ez da berdina legato edo staccato, edo lento edo grave, edo dolce edo morendo, eta batez ere, kontuan oki behar duguna da, hau ez dela klasikoko zerbait nahi eta nahi ez. Osea, kontzeptu hauek guztiak, egunero entzuten dezun musikara edatu dira. Gertatzen dena da, pues, agian ez direla termino horiek erabiltzen zehatz-mehatz, baina mendik datoz, eta horietan oinarrituta dago. Orduan, bueno, pixkat historia nahi dizuet kontatu. Honen aurrekariak, errenazimentuan dago, beti oso atzea joten geha hemen. Beti. Errenazimentu, oso erdiaroa, garai iluna, baina oso garrantzitsua. Ez omentzen nahi iluna. Ja, bueno. Orain historialariek horixe esaten dute. Bai, gure imaginarioan gertu. Gure imaginarioan gertu da oso bai. iluna zela, eta orain, historialari batzuk behintzat diote, narratiba hori sinistu egin dugula, baina ez zela iluna. Bueno, baldin bada estrategia bat guztiok feudalismoarekin ados egoteko eretzait ondo iruditzen, Baina, hori beste kontu da. Baina, errenazimentura goaz. Bai. Garai hontan musikan oraindik ez dira terminoak erabiltzen, oraindik musikan ez da, idazterakoan ez da espezifikatzen ze abiadura izango duen, nola egin behar dian nota horiek, da zerbait gehiago ahoz transmititzen den zerbait, baina Josefo Zarlinok 1548ko Le Instituzioni Harmoniche tratatuan abiaduraren kontzeptu bat definitzen du, definitzen ditu bi, allegro eta lento.
Alegro, agian gazteleraz dakigunentzat izan daiteke horrelako false friend bat. Alegro ez da nahi eta nahi ez pozik. Baizik eta bizkor. Talento bai da lento. Hori bai. Osea, hori bai, astiro, poliki. Eta lento eta piano gauza bera dira? Ez. Oh my god! Vale, hasen da. Iritsiko gara horta. Bestalde baita ere Giovanni Gabrielik 16. mendearen bukaeran dinamikak bereizten ditu bere lanetan. Forte eta piano. Forte da eta piano suave. Horregaitik pianoari deitze zaio piano forte. Ze egin ditzazke bi dinamikak suave eta fuerte. Ze garai, osea, bueno, egia da pianoa beranduago datorrela, baina klavikordioak ezin zituen dinamikak egin, ezin zituen fuerte edo suave jo. Inaltzen una zan, nota gehiago sartu edo gutxiago, eta horren arabera, pues, instrumentuak gehiago sonatzen edo gutxiago, baina volumena beti berdina zan. Orduan, baina, bueno, claro, adibidez klarinete batek edo oboe batek bai egin dezake fortago edo suabeago, edo violin batek, orduan ba hori, forte eta piano. Baina, bakarrik hori, alegro, lento, forte, piano, lau kontzeptu, ez dia gehiago. Eta ja behingoz, Claudio Monteverdi, dala onartu berdet errenazimenduko nere kompositore gustokoenetako bat, ez dakit oso guapa Monteverdi, bueno. Abiadura terminoetaz gain, adierazpen hitzak ere erabiltzen hasten da, osea, ekspresibidadea adierazten dutenak, adibidez, grande edo afectuoso. Grande, pues hori pixkat, zerbait erraldoia izan dadila, epikoa, ez? Epikoa hori da, eta afektuoso, pues, afektuarekin, pues, sentimendu askorekin. Bakizola, artistek behiak izten dituztenean, eta hola egiten dutenean, pues horrela. Horrelako zerbait. Vale, orduan. Entzuten da l'Orfeoko Tu se morta. Osea, zu hilda zaude. Sedame partita per mai più non tornare, io rimango, no, che sei versi allora cosa ponno. Vale, momentuz ikasi ditugu. Alegro eta lento. Forte piano. Forte piano, eta grande eta afectuoso. Abiez, hau ze izango zen, entzuten nahi gana. Jo, eguneko 50 zadago, Nik uste ez da lasaia asmatzen, Nei afectuoso iruditzen zen. Bai, afectuoso, sin duda. Beldurra maten zidan, eta Julenen aurpegian ez nuen pistarik topatzen. Ibanekien. Horregatzen, egon isilik. Bai, afectuoso, bai. Pues hori, gainera, ez gau da aria bat, eta ardon, aria batean, abeslariak izaten duena trama aurrera eramaten du, eta da momentu bat bere sentimenduak edo pertsonaiaren sentimenduak adierazteko erabiltzen dena, orduan afektuarekin egin behar du, hortan datza, horraitik. Eta, bueno, Monteverdi, dala, más o menos, Osea, hemen, ez da nire iritzia bakarrik, hau bai da zerbait horrela dena, baina, bueno, ez dago zehatz-mehatz data bat ezarrita, baina Monteverdirekin esan daiteke bukatzen dela errenazimentua eta hasten dela barrokoa. Dago hor, Amazazpigarren mendearen hasiera hortan, 1606, 1600 gutxi, pues hortik hasten da barrokoa. Eta barrokoa da, precisamente, guri gehien interesatzen zaigun garaia, termino hauek guztiak estandarizatzeko. Ze, barrokoaren garaian musika batez ere ahozko musika zan gehien bat sentimenduak transmititzeko. Baina, klaro, sentimendu guztiak ez dira berdinak eta ezin dira berdin transmititu. Orduan egin zuten oso bat, nolabait esateko iztegin musikal oso bat, musikaren mugimendu ezberdinak, pues que si tono erdi gora, irudun baten saltoa beruntz, pues bakoitzak batek adieraztezun maitasuna, beste batek jeloskortasuna, beste batek aserrea, beste batek ez dakiz zer, osea, eske ez da, hau ez dakit nola italieraz, baina bueno, gazteleraz ditzen zaino diccionario de afectos. Osea, baina da iztegi musikal bat, ez da iztegi iztegi bat, edo italierazko iztegi bat. Eta, claro, idazle guztiek, naiz eta musikalki idatzi, hitzekin ere adierazi behar zituzten gauza hauek nolabait. Eta orduan, pues, iritsi ziren puntu batera, non hitzen bidez, partituran hitzen bidez, abiadura, nortasuna eta adierazpena edo espresibidadea idazten zituztela, notez gain. Entzun dezagun, Vivaldiren Uda, nik uste hau dela adibide nahiko ona ulertzeko. Entzun dezagun,
Oraintxe bertan. Hau ez da Bibaldire muda. Igual, L'Orfeorekin jarraitu dugu, joe. ez da ezer pasatzen. Nik uste nahiko ezaguna dela. Gaur ekarri iztuet pixkat los 40 principales, eh? Los 40 principales? De la música. De la música clásica. Bai, pixkat bai. Gauza bat kontatu behar dizuet. Bota. Mania hartu diot. Bibaldiden, bi udari, badakizu zergatik. Ba? Iragarki batean erabiltzen dute, eta orain YouTubeen bideo bat ikusi nahi dudan bakoitzean bideoa ikusi nahi dut, eta hasi aurretik itxaron behar dut iragarkia jan behar dudalako, eta iragarkiko musika hau da, eta orduan ja, lehenengo nota entzuten dudanean, esaten, badator hemen iragarki hau. Ja, bai, hori askotan pasatzen da, abestiak biziatzen dituzte. Ez la pieza ederra da, Bai. Nik uste hemen pieza hontan nabaritu daiteke abiadura konkretu bat dagoela, bai. Eta hori adierazita dago, uste dela alegro bat, edo bibatxe bat, ez nago oso ziur, eta baitare izakera bat dago adierazita, ze naiz eta uda izan, da udako ekaitz bat. Orduan hori nolabait espresatu behar diozu, nolabait esan behar diozu musikariei bortizkeri hori euki behar dutela jotzerakoan, eta hori batzutan notak ez dira nahikoa. Adierazin behar dezu hitzen bidez, orduan, ziur nago, jarriko zitula bere apuntetxoak hor partituran zehar, musikariak jakin zezan nola jo bertzun. Ze ez da bakarrik zer jo behar duen, biziketan nola jo behar duen. Aurrera jarraituz. Italia bilakatzen da barroko garaian epizentro kulturala, bai, baina gainera esango nuke ez musikan bakarrik, osea, artearen alor ia guztietan, pinturan, baita ere arkitekturan, eta bar, musikan bereziki. Irauten ditu honek 150 urte barroko musikalak, osea, oso luzea da, oso luzea. Eta atzerriko musikari asko italiara joaten dira ikastera. Beraz, 150 urtetan zehar erabiltzen dian termino eta hitz hoiek, edo esamolde hoiek, estandarizatu iten dira. Ez bakarrik italiarrentzat, baizik eta Europako gainontzeko musikarientzat. Eske, tradizio bilakatzen da. Osea, 150 urte, ja nahiko urte dira zerbait tradizio bilakatzeko. Eta orduan, Bajek, naiz eta guretzat alemaniarra izan, gai hortan izan Alemania, baina bueno, alemaniarra izan, bere partituretan, piano, forte, oso gauza gutxi, baina abiadurak bai, moderato, andante. Alegreto. Andantino. Oso, bai. Chico. Horrelako gauzak azaltzen dira. Egia da, ez direla pila bat azaltzen, ze Bajen musikan indikazioak daude, baina ez hainbeste, batez ere teklaturako, baina bai, italieraz jartzen ditu, naiz eta bera alemaniarra izan. Aurra jarraituko dugu, klasizismoa eta erromantizismoaren hasieran. Naiz eta epizentro kulturala geografikoki aldatu egiten den, eta Imperio Austro-Hungarora dijoan, alegia Alemania eta Austria guretzat, opera italiarraren moda haina handia da, Mozartek bere operak italieraz egiten dituela, adierazpen italiarrekin, eta lehen esan dizuetan bezala, 150 urteren ondoren, pues ez ditugu gauzak aldatuko, ez? Pues dan okulertzen mali badagu zer dan bibatxe, pues bibatxe utziko dugu, eta jazta, hori da, hemen Txinan, Txinan igual, Espainia, hemen, ez dakit, Portugalen, Italian, eta Hungrian baitare. Orduan, hori, naiz eta epizentro kulturala aldatu, hizkuntza ez da aldatzen. Esan behar da, Frantzia dijoa bere roiora, beti. Osa, batez ere barrokoan, juntzan bere roiora. Kontatu nizuen aspaldi luliren... Bai. Luis Amalau garrena, Amasi garrena, Zuma garrena zen, Amalau, ez? Zerbait, zerbait. Frantzia dijoa a su pedo, baina ez da zer pasatzen. Osa, ala ere beraiek, italiara erabiltzen dute zenbait gauzetan. Zeske estandarizatu egiten dira. Eta, klaro, zuk nahezu, zure musika esportatu eta jendeak ulertzea, orduan, batez ere musikariek. Entzuten egiana da Beethovenen Patetika, eta hemen nik uste oso argi entzungo ez dutela nola hasten den grave, eta gero sartzen den presto bat a toda leche.
Egia pixka luzea dela, agian igual ez dut abidiberen hartu hain nahi naiz konturatzen, ze pixka luzea da. Baina, bueno, eski kontura nola, nik ezagutzen duten nik badakit noiz datorren, baina klaro zuek ez, orduan, pues bueno, ez da zer pasatzen. Erromantizismoa eta 20. mendearen hasiera. Vale, a ver, hemen aldaketak datoz. Nazionalismo musikalaren gorakada datornekin, gogoratzen zeate abenduan hitz egin unian modernismoaz, nola modernismoa baino lehenago gontzan garai nazionalista bat, nun, pues, bakoitz, pues, adibidez, Sibelius, edo Bela Bartok, edo beste hauek, beste kompositora hauek, hasizian musika folklorikoa, euren musika akademikoan sartzen, eta orduan, euren indikazioak bai zeuden hizkuntza propioan. Baina, gero imprentan, italieraz zeuden. Zer bestela, kanpoko musikariek ez zuten ulertuko. Zer jo behartzuten, bat ez ere nola jo behartzuten. Orduan, naiz eta musikaren alderdi teknikoak italieraz idatzi, hori, idazle bakoitzak bere, ez dakik, gauza txikienak edo punteak bai egiten zituzten beraien hizkuntzan. Eta partituretan askotan azaltzen da inglesez, italieraz, alemanieraz eta hizkuntza originalean. Hor, azpian, jartzen dute asterisko bat, eta azpian azaltzen zaizkizu lau hizkuntzatan. Shot, edo urtext, eta horrelako editorialek, pues horrela egiten dituzte, alik eta fidelenak izateko. Eta baita ere, pues, hemen imprimatu izateko, edo Italian, edo beste dozein herrialdetan. Baina, Frantzia, esan bezala, doa, bere roiora. Eta 20. mendearen hasieran bilakatzen da Frantzia epizentro kultural, eta impresionismoarekin, bai piktorikoarekin, eta bai musikalarekin, zuzenean, bai, piano eta mezzo forte jarriko dizute, baina jarri berrean bibatxe jartzen dizute vif. Edo jarri berrean ritardando jartzen dizute CD. Eta horrelako gauzak. Ja bakarrik, dinamikarenak, volumenarenak bakarrik usten dizkizute italieraz, beste dana frantzesez. Resistentzia handiagoa egin dute historikoki. Euren hizkuntzarekiko eta euren kulturarekiko. Bai, dia oso, frantzesak. Gainera baita ere esan behar da, kriston txapazarrak jartzen dituztela frantzesaik euren partituetan. Bai. Ez da hain noikoa kompositorek hainbeste idaztea. Normalean frantzesek, batez ere obra impresionistetan eta modernistetan, nahi dizute atmosfera osoa transmititu. Musikaria jakin dezala zertan dagoen espezifikoki pentsatzen idazlea. Hori oso ondo dago, ze horrela interpretazioa fidelagoa da, baina baita ere pixka bat, ez dut esango molestatzen dunik, baina bai da zerbait oso karakteristikoa hori, garai hontakoa. Zenbat eta komplexuagoa edo abstraktuagoa izan musika, orduan eta indikazio gehiago dago kompositorean partetik. Baina aldi beran horrek ez du nasgarri bihurtzen partitura? Iritsi daiteke puntu bat, nun informazio gehiegi dagoela. Eta batzuetan, ez dut esango kontraesanak daudenik, zeba ez, baina izan daiteke pixkat begietan estorbatzen duen zerbait, partitura pixkat zikintzen duen zerbait. Eta non dago muga? Interpretazioaren askatasunereko muga hori non dago? Non geratzen da? Badago, existitzen da? Nere iritziz ondo dago, kompositorek adieraztea, zehatz-mehatz zer nahi duten. Ze horrela, zuk interprete bezala, argiago daukazu, nondik jo behar dezun. Horrela izan behar duen nahitan nahi ez dakit. Ez dakit interpreteari margen gehiago utzi behar zaion, subjetiboki, berari, ez dakit, evokatzen diona indezan. Adibidez dago Debussyren preludio bat ditzen dana urrezko hilearen eskatxa, eta hor indikazio asko intentzio eta abiadura atmosfera bat sortu nahi du, eta orduan hori dana adieraz egin behar dezu nolabait. Egia da, hoiek gabe
ez dela berdina. Eta askoz ere zailagoa dela interpretatzea pianista batentzat. Orduan, eske hori, ez da erresa oreka hori, ez da erresa. Gero baita ere kompositoren arabera, osea, eske... Baina, mundua da odana, egia esan. Eta ematen duna baino garrantzitsuagoa. Baina, bueno, hain pixkat, esan, Julen. Jarraituko dute. Bale, ez. Eta interpreteak noraino hartu dezake lizentzia? Ez dakit. Ez dago muga lausoa da hor. Ez dakit. Ez dakit mugari badagoen, Uste, ezin dizut erantzun, ez dakit erantzuna. Oso ondo. Lehenengo aldia da, gertatzen dela, zuri beltzezko tekletan, Maialen Tellabidek, erantzunik ez izatea. Ez da lehenengo aldia, ez? Ez dira asko egon, hori egia da. Ez dira asko egon. Beti lehenengo aldia dela. Bai, nik uste dut. Ezin dizut erantzun, ez dakit. Ez dago inongo arazorik, Nik klasikoa ikasi nun erdi maila bukatu arte, eta gero jazen murgildu nintzen, orduan ez naiz espezializatu interpretazio klasikoan, orduan ez dakit noraino iritsi daiteken. Osa, nik bakit noraino iritsi nintzen, ni. Baina ez dakit, bakit hori ez dela muga, inondik inora. Osa, bakit urrutiago jun daitekela asuntoa, orduan, baina ez dakit esaten noraino. Balio du erantzunak. Eta uste dut, hobe dela kompositore batek galdetzea. Ze kompositore batek, batez ere bizirik dagoenak ikusten duenean baten bat bere obra interpretatzen. Batez ere bizirik dagoenak. Badaukagun hori galdetu. Bai, Jon Snowari galdetuko dio. Nik uste berari galdetzea egokiagoa dela, interprete bati baino. Ze kompositoratek seguru jartzen diola muga interpretaria noraino baita noraino ez. Badakigu, nori galdetu badaukagu, beraz, galdetuko digu eta ea zer erantzuten digu. Bueno, pixkat tangentetik jo naiz, baina... Baina ondo. Vale, bueltatu bide bera lasai asko. Partituren hizkuntza aldarrikapen politiko bat izan daiteke. Ze bigarren mundu garaian, bigarren mundu garaian, zer esan dut? Bigarren mundu garaian. Gerra mundialen garaian. Italieraz idaztea, italieraz ez idaztea, pixkat aldarrikapen politikoa bilakatu zen Italia Egearen herrialdetako naziotako bat zelako. Orduan adibidez, idazle frantzesak, oraindik frantzesago bilakatu zian, ingelesak eta estatu batuarrak ingelesez hasi zian guztia idazten, alemaniarrak, erbesteratuta zeudenak baita ere inglesez idazten zuten, eta esaten dute badagoela euskaldunen bat, baina hau ez dakat kontrastatuta guztiz ondo, orduan ez dakit, ez nahi zausartzen gehiagi esatera, baina esaten dute Francisco Escudero kompositoreak, baita ere frantsesez idatzi zuela bigarren mundu gerraren garaian. Baina ez nago, ziur beraz, ez sinistu gehiagi esaten dudan nau. Ez nago, ziur, ezin izan dut kontrastatu. Baina hori, informazio hori, banekin. Bota duzu. Bai. Bota duzu. Bota egin duzu. Eta baita ere, tradizio kultural zaharrau atzean usteko kirrin batek, imaitaren modernismoaren gauza hauek guztiak hitz egin genuen, eta hori den, eraikita zegoen guztiarekin puskatu, hizkuntzarekin ere bai. Eta orain, nola sailkatzen dira termino hauek? Hemen nahi dizuet erakutsi nola ez dan beharrezkoa klasikoa entzutea termino hauek ezagutzeko edo termino hauek identifikatzeko. Abiaduran adibidez, dauzkago, hemen karritutela karriet txuleta, presto, alegro, vivace, alegreto, moderato, andante, adagio, lento, largueto, largo, grave, acelerando, retardando, rubato, poco a poco izan nahi du, acelerando, poco a poco, aurreratzen, abiadura bizkortzen, gutxinaka. Gauza hau edanak, ez? Guztiak, bizkorrenetik moteleraino, ez? Eta gero graduazioak. Neri adibidez gustatzen zaita asko bat dela alegro manontropo. Alegro manontropo. Alegro, bizkor, baina ez gehiagi. Asko gustatzen zaita. Lasai, bizkor. Ez hartulo, baina ez jun bizkorri. Alegro manontropo. Hori metronomoan zen bat da. Auskalo, baina hor topatu behar dezu, interprete bezala, bertsioak entzun, ez eta bar. Eta bai, badaude zehaztuta, metronomoan zen badan bakoitza, baina gero... Obra, izaera ezberdineko bi obren alegro manontropo berdina da? Ez da? Claro, eske hor dago. Eske dana da hain... erlatiboa da, ze sentsazio transmititu behar dezun. Adibidez, andante da, literalki, oinez joango bazina bezala. Orduan, hori transmititu behar dezu. Etzoa zela korrika, etzoa zela arnaz estuka, baizik eta lasa izoa zela. Ez dezula pixatzen. Eske da, gehiago sentsazio bat transmititzea, eta ez beste abiadura espezifiko bat. Orduan, entzun dezakegu Don't Stop Me Now, Juri? Noski baiet. Kuinena. Nahi duzuna. Zer da, horpegi hori? Ondo, Queen beti ondo. Myself a real good time.
feel alive. And the world, I'll turn it inside out, yeah. I'm floating around in ecstasy, so don't stop me now. Don't stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of... Hemen argi eta garbi nabaritzen da nola hasieran dagoen abiadura bat, eta gero beste batekin hasten gara, eta bestiaren nortasuna edo karakterra guztiz aldatzen du abiadurak. Harmonia egitura berdina da, melodia funtsean berdina da. Aldatu dena, instrumentazioaz aparte, da abiadura. Antez ere, eta bestiaren intentzioa aldatzen du abiadurak kasu hontan. Horrelako garrantzitsua da, adierazpen egoki bat eukitzea, partituran edo kompositoreak esatea interpretari, ze abiaduretan jo behar duen, eta batez ere, ze transmititu behar duen abiadura horrekin. Don't stop me now, ez nazazu geratu, abiadura honekin nik uste oso argi transmititzen dela. Ze abiadura konstante bat eta nahiko bizkorra da, medio altua. Da, nik esango nuke dela, andante baino pixka bat gehiago. Ze ez doa oinez, dijoa... Korrika txikian. Hoi da. Baina ez dijo arnaz estuka. Ez dizu agobiatzen. Olimpiadetan 50 kilometroko martxa lasterketan ikusten dituguna bezala, Ez korrika eta ez oinez. Hortxe, tarteko zerbaitean, gorputza bitan apurtu behar duela dirudiena. Baina ez dituzu geratu. Hori egia da. Aurre hartu ingo zaituzte ez du oinez baldin mazoaz. Hori egia da. Oso azkar joaten dira, Bai, horreitik. Baina, bueno, en fin. Urrengoa, dinamika. Dinamika da abestien volumena kontrolatzen duena. Fuerteago, suabeago. Neri gustatzen zaizkit asko FFF eta PPP. Fuerte? Claro, hori da. Piano da suabe. Mezzo piano da erdi suabe. Baina da pixka gehiago. PP pianissimo, PPP piu pianissimo. Piu pianissimo. Eta MF mezzo forte, FF fortissimo, FFF piu fortissimo. Eman bildurri. A lo que te dé, oida, bai, aldezun gehien. Eta gara baitare daude esfortzando, adibidez dela esfortzua egiten, ez dakit, horrelako pila daude, morendo, no sé qué, morendo da, hiltzen utzi berdezula nota, diminuendo, crescendo, entzuten egana, Red Hot Chili Peppers, atento, crescendo hau. Hemen naiz eta hitz egiten harrapatu nauen, introa da eta puzten doa, hori eta crescendo bat. Baiek igual euren artean ez dute esan, bueno, da igual bai, hori crescendo bat egin behar dutela, baina hitza hori da, crescendo. Da joala gutxiagotik gehiagora, volumen baxutik, volumen piano batetik fortera. Dago beste gauza bat oso guaia dena, forte piano. Dalazuk atakea egiten dezu fuerte, baina gero soinua kentzen diozu. Hori egiten da pila bat jazean daula, izek egiten dute super ondo. Pianoan ezin da, pianoan atakea da, eta ezin dezu gehiagoin. Baina forte piano adibidez, susto ematen duten nota horiek dira, normalian. Baize, pum! Eta gero jarraitu egiten dut. Artikulazioa, hau da zerbait, nik uste jendeak honi ez dira inoiz atentziorik erreparatzen. Artikulazioa da, nota bat izango den motza, luzea, azentuatua, ligatua beste batekin, eta nik uste hau dela abesti baten gehien egiten duen abesti bat hori izatea eta ez beste bat. Eta batez ere, zu ikasten zaudenean, imaginatu gitarra jotzen gaudela, ez? Gaur orain entzungo duguna John Mayerna. Eta zuen ezula gitarraren riff hauin. Ez baldin badezu egiten, zehatz-mehatz, pikatuak, estakatoak, legatoak eta vibratoak diazen bezala, ez dezu ez da laurdena molatuko. No te va a sonar. Ez du sonatuko ondo. Entzun dezagun gitarraren riff hori. We're born to disappear. How do I stop myself from being just a number? How will I hold my head to keep from going under? Down to the wire. I wanted water, but I'll walk through the fire. If this is what it takes to take me even higher, then I'll come through.
they find me? Hau da, orain ez dut ondo hartuko tonua, baina no. Osea, batzuk motzak, beste bat luzea, eta gero bukaeran vibrato bat. Ez bali mazu horrela egiten, ez du sonatuko den bezala. Ez egin. No, bai, zu praktikatu ondo inarte, baina ez da nahikoa notak jotzea, da jo behar diren bezala jotzea. Eta hau da zerbait beti pixkat sekundario geratzen dena instrumentua ikasten hasten dian entzat, batez ere, eske nahi ez dit berdin sonatzen, esketzaude berdin egiten. Osea, notak bai, oiek dia, baina ez zaude asmo berdinakin jotzen. Eta oso garrantzitsua da, animatzen zaituztet abestitan gauza hauetan fijatzera. Ze baita ere horrek egiten du zerbait aberatxe izatea, nota guztiak berdinak dianean pixkat pasa por alto, ez? Osea, ez dezu nabaritzen, edo ez dezu pentsatzen horrek xarma ematen diola abestiari, detaietan dago hemen diferentzia, eta nik uste justu abesti hau, riff hau, dela oioetako adibide bat, osea, oso espezifikoa da nola egiten duen, eta horrek ematen dio aberastasuna abestiari. Osea, da, akorde bat, da, fa sostenido menor, uste dut horrelako zerbait, ez nahi zuzondo gogoratzen, baina eske horrek detaile horiek dira, riff hau beste dozein riffetetik desberdintzen dutenak, horreitik da garrantzitsu artikulazioa. Bai? I got to leave this evening. I can't seem to shake these vultures off of my terrain. Bueno, eta orain ekarri dena bestia, goiuri, eske igual ez da negarra esaten da, baina, bueno. Adierazpena, expresioa, dolce, espresivo, cantabile, con brío, con fuoco, con moto, sereno, apasionato, maestoso, sostenuto, tranquilo, agitato, misterioso, giocoso da en plan jolastia. Alegro, giocoso, lírico edo feroce. Eta gehiago daude, furioso, beste esan detela. Feroce. Ari nintzen imaginatzen italiar bat horrela hauek bere azentuarekin esaten eta Eski horrek ematiko indarra bat gainea italiara. Nik indarrarekin emonioak, Euskoa zabal Baina, bueno, entzun dezagun Gata bajo la lluvia, Rocío Dúrcal da, ez da? Noski. Reina. Osea, hau ez baldimada espresioaren adibide onenetako bat. Buf. Casualidad, la misma hora, el mismo boulevard. No temas, no hay cuidado, no te culpo del pasado, ya lo ves, la vida es así. Tú te vas y yo me quedo aquí. Lloverá y ya no seré tuya, seré la gata bajo la lluvia y maullaré por ti. Abesti hau Eske Maialen, mesedez. Eske abesti hau da dana, Buah, eske hau gidatzen errepide batean zu bakarrik, errepide luze bat eta zu bakarrik eta oiuka. Buah. Eske, nik ez gidatzen, baina horak dedikatzen dut. Abesti hau lagun bati? Bai. Ignacio Arakistaini dedikatzen diot abesti hau. Ze junginean txidalekura. Guk nahi genuen jun Getariko, esangoet, Balenciaga museora. Bai. Txita zeon, zer genuen kalendarioa bitu. Ara. Eta orduan esan genuen, bagoazen txidalekura. Eta abestu ziten abesti osoa kotxian. Buah. Eta ez zaitazten. Planazo. Eta abestu ziten osori gordun berei dedikatzen diot. La vida es así. Tú te vas y yo me quedo aquí. Lloverá y ya no seré tuya. Ole! En fin. Baina badaukagu beste gauza bat aipatzeko? Timbrea. Epa! Hemen ez daude hainbeste termino ontarako, baina adibidez sordina erabiltzea, zerbait, eta timbrea abestietan da zerbait oso garrantzitsua. Timbrea da jotzen dezun instrumentuak eta hotxek ze kolore daukaten. Hain ez erabiltzen hemen soinuarekin ez daukaten terminak, baina bueno. Ze sentsazio guzten duten zure belarrian, ze nortasun transmititzen dizuten, eta aukeratuet Nirvana, Smells Like Teen Spirit, ze iruditzen zait, Kurt Cobainen ahotsa oso bereizgarria dela abesten duen moduagatik, eta daukan horregatik raspi horrekin, eta talde osoaren soinu zikin hori bai da timbrearen parte bat, eta da bereizgarri egiten duen zerbait. Entzun dezagun.
In conclusion, ja, Bai. azkeneko pare bat Austen ideia. italira esango zenuela. En conclusione, En hori. ez dakit nola, baina, bueno. Allegro, moderato, ritardando eta gauza bedanak, tontakeri bat ematen dute, baina ez dira. Abestiei bizi ematen dieten terminoak dira. Interpreteak beharrezkoak dituenak, idazleak buruan zeukana, zehatzago interpretatzeko eta transmititzeko. Akademizismotik kanpon dagoen musikak termino hauek erabiltzen ez dituen arren, ez du esan nahi egiten ez direnik, edo garrantzitsuak ez direnik. Detaile txikietan dago magia, dena timbrea, artikulazioa, dinamika, horrek unkitzen zaitu entzule bezala. Ez zer egiten den soilik, baizik eta nola egiten den. Eta horreitik dira garrantzitsua gauza hauek. Ba, eskerrik asko Maialen Tellabide gure gaurko italierazko klase hauengatik. Asko Prego. ikusi dugu, grazie mille. Guk aurrera jarraitu behar dugu, baina agurtzen zaitugun bitartean nik nera bezaroan behin eta berriz entzuten nuen artista italiar, talde italiar bat entzuteko aprobetxatuko dut. Oso aitzeki ona, hau da, per dimenticare. Capirai, e se la scelta è questa, è giusta, lo sai solo tu. È lui l'uomo perfetto che volevi e che non vuoi cambiare più. Ti senti pronta a cambiare vita, a cambiare casa, a fare la spesa e fare i conti a fine mese, a la casa al mare, ad avere un figlio e un cane. Ed affrontare suocera, cognato, nipoti, parenti, tombole a Natale, mal di testa ricorrenti e tutto questo per amore. E forse partirò per dimenticare, per dimenticarti. Forse partirò per dimenticare, per dimenticarmi di te, di te, di te. E grazie per l'invito, ma proprio non ce la farò. Ho proprio tanti, troppi impegni. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Garren urtetik da, jarduera askoren topagune, Tolosako Antxon Bandres bidaiarien txokoa. Hitzaldiak, ikastaroak eta antzeko jarduera gantolatzeaz gain, azken urteetan, 3 dokumentalen ekoizpenean ere hartu dute parte, horietako batzuk ere, hementxe bigarren kafean ezagutu ditugu. Bilgunea, elkargunea eta topagunea ere bada askorentzat bidaiarien txokoa, baina ez da bere unerik gozoena bizitzen ari. Hora bera ekonomikoak, txokoak etorkizunari begira hartu beharreko norabidea, belaunaldi berriak erakartzea, transmisio lana, gauza askorekin dabiltza, eskuartean Antxon Bandres bidaiarien txokoko kideak, eta hoietako hainbat, ia denak ez esategatik, bigarren kafeko lagunak ere badirenez, tarte bat eskaini dugu, bertara gonbidatu ditugu, darabilten hausnarketa prozesu horren inguruan hitz egiteko. Iker Iriarte Iribar, egun honetan ongi etorri. Eskerrik asko, berdin, egun hon. Eunon. Bueno, Iker, esan genezak ez dakit, hausnarketa azalberritze, ez dakit, alabeharrezko azalberritze, nola definituko zenuke Antxon Bandres bidaiarien txokoa bizitzen ari denunea? Bueno, esan dezun bezala, 2012 edo sortu zen, italiera segiezkeo inilo tempore edo esan marko genuke, aspaldi xamarro beste garai baten, eta ikusi dugu edo sentitzen ari gea, ez dakit, hasierako helburua hiek nolabait bidaiarien txokoak bete ditula edo bete zitula, baina bai bidaiatzeko modua, bai jendea, bai mundua bea
asko aldatu dela urte hauetan, ez da, ia 15 urte pasa die, eta iruditzen zaigu hiltzen utzi aurretik edo, azken bizi berritze bat edo eman nahi geniokela nola bait, eta horretan saiatu nahi genuke behintzat, alegina merezi dula pentsatzen dugulako, lortzen dugun edo. Iker, zeuk pasa dizkidazu datuak, elkarrizketa hau hasi aurretik, 120 hitzaldi inguru izan dira, 6 bidei beka ere bai, aipatu ditugu, 3 dokumentalen ekoizpenean ere hartu duzuela parte, baina noski, hemen betikoa da, ez, erromantiko izatetik eta erromantizismotik gaur egun bizitzea, polita eta idilikoa kaso, baina ezinezkoa da. Bai, hor badago nik uste kakoetako bat bidaiarien txokoaren izaera edo aldatzera eraman duena, eta da liburutegi izaera, ez da? 2012an bidaiarien txokoa sortu genuenean edo, bere funtzio nagusia edo bazan, edo buruan geneukena jendeari gida liburuak, gure esperientzia ere jendeari eskaintzea eta bar, geneukan asmo hori, eta gaur egun joartu gara, batez ere, belaunaldi zaharragoek ere bai, eta batez ere gazteagoek apenas jotzen duten euskarri fisikora, guztia daukagu online, izan gidaliburuak, izan mapak, izan bidaiatzeko behar dugun material hori, eta nolabait liburutegi funtzioa galdu egin du, ezta, bidaiarien txokoak. Oaindiken ere, txitean pitean etortzen zaigu, norbait aholku eske edo mapa baten eske edo, baina urtean zehar gutxienak dira, ez da? Eta gero horrekin lotuta nik uste, datuak esanguratsuak badirela, 120 bat hitzaldi antolatuko genitun, liburu aurkezpen batzuk eta ere bai, eta txokoa bera txiki geratuta kulturretxean edo topiken egin ditugunak, gaztekin egin ditugun bidei bekak, dokumentaletan ere, hiruzpalau dokumentaletan ere hartu dugu, datu politiak die, baina, iruditzen zaigu nolabaiteko azal berritze bat behar dula, zentzu berri bat eman behar zaiola bidaiarien txokoari, eta ikusiko dugu zein izan, ez? Nik uste hor badaula beste kako bat, eta da jende gazteari ere erakargarri suertatu dakizkioken jarduetara jotzea. Gure artean askotan komentatu dugu, Tolosan eta Tolosaldean batzuetan eskaintza kulturala, ez da, hiper eskaintza dala, askotan hitzaldiak edo liburu aurkezpenak edo antzerkiak edo elkarrekin solapatzeraino, ez da. Orduan, ez dakit, gauza funtzional bat egitea izan daiteke bide bat, adibidez, lehengo asteazkenean antolatu genuen hitzaldi bat, nola bidaiatu bizikletaz, ez da, baina praktikoa nolabait esateko, bizikletaz bidaiatu nahi duen batek, ze material eramatea komeni den, zerrez, horrelako gauzak, ez? Eta, ari gara ikusten agian hainbeste hitzaldi eta bide horretatik jo beharrean, beti bidaiarekin, kirolarekin, naturarekin lotuta, baina agian gauza praktikoak, funtzionalak izan daitezkela, beste mota bateko hitzaldiak, asmatzen dugun edo ematen diogun buelta erdi bat. Iker, aipatu duzu zeu nolabait ere, norabide berri bat emateko ideia edo behintzat hausnarketa prozesu hori edo jarri nahi duzuela, jende gazte erakartzearena, badaukazue aurre ikusita prozesu hori nola garatu edo nola ekin behintzat ezagit deialdirekiren bat egingo duzuen edo horri mandi duzue bultarik? Bai, egia esan hasi gara, oraindik ez egia nahi modu zabalean, baina, begiz jota bagen euskan, hiru pieza klabe izan zitezkenak edo gazteagoak,
bueno, ez dakit, sare sozialetara gerturatzen eta lagunduko digutenak, agian beste belaunaldi batentzako egokiagoak izan daitezkeen hitzaldi eta ekintzak antolatzen lagunduko digutenak, eman nahi diogu martxa horrekin batea badaukagu arlo ekonomikoaren koska ere, ezta? Orduan, ez dakit, elur bola pixka bat bultzatu eta badaukagu asmoa maiatzean edo deialdi zabalago bat egin. Esan beharra dago, badaukagula WhatsApp talde bat, eta ez dakit bazkide edo degitu, baina, bueno, bagaudela 80 bat lagun gertuxiago edo urrutixiago bidaiarien txokoaren jiran, ez da? Eta, bueno, batez ere 80 lagun hoiei begira eta jende berri honi begira, ez dakit, zuzendaritza talde berri bat, ekonomia kontuak nola dauden, zertan asmatu dugun, zertan ez dugun asmatu, kontziente gara, guk ere erruaren zati handi bat badaukagula, txarrak izan garelako, gauza horietan, beraz, bueno, jendeari azaldu, zein den, eta daukagun intuduzio hori ere azaldu, entzun jendeari, eta burrengo ikasturtetik aurrera, batez ere, burrengo irailetik aurrera, ze forma hartu dezaken Antxo Mandres bidaiarien txokoak. Aipatu diguzu, Iker, zein ideia edo darabiltzuen eskuartean, Antxo Mandres bidaiarien txokoa, eremu zabala da, jende asko zabiltzate buelta horretan, eta Bigarren Kafeko laguna eta gaurko honetan, berak esango digu non dabilen, Josu Iztu eta ere uste dut gurekin bat egiteko moduan dela. Josu, egun hon? Bai, egun hon, Ebadian. Bueno, konta diguzu lehenik eta behin, non zabiltza, non dizabiltza? Toledotik Idargara pasaberri, Mantxako errepide zuzenetako baten kunetan ontxe. Bueno, kunetan baldin bazaude, ez dizu, demora gehiagik enduko errepide bazterrean baldin bazaude. Josu, Ikerrekin aipatzen aritu gara, ez? Antxo Mandres bidaiarien txokoak gaur egun zegoera bizi duen, eta nolabait ere azal berritze edo hausnarketa prozesu bati ekinda zaudetela, eta laster horren nolabait ere deialdi zabalago bat edo ingo duzuela, horren beharra ikusi duzuelako. Bai, nik uste 12 urte pasadira 13 ere bai, sortu genuenetik, geroztikan, bueno, Ikerrek kontatuko zituen, hainbat ekitaldi egin ditugu, baina holako, bueno, ez dakit, ralenti moduko batean, gauza batzuk abian zartzea errezago izaten da, gero mantentzea baino, eta uste dut, baietz, ni ointxe bezala, ointxe herripajara jota nago, eta aurrera egiteko. Aurrera egiteko indar horretan Ikerrek aipatzen zuen Josu, belaunaldi berriak erakartzea dela gakoetako bat, izan litekela gakoetako bat, baina horretan ere asmatu egin behar dela. Ez da hor badago, belaunaldi berriak erakartzea, transmisio lana, horretan asmatzea da, gako garrantzitsuenetako bat. Bueno, bidai mundua, beste mundu asko bezala, erabat aldatu direlako azken urtetan, ez? Lehen bidai batea jun baino lehen, informazioa, mapa, gira, eta asko jota telefonoa. Eta guain berriz, bueno, nioen itxeiten nahi zen aparatu txiki honekin, dana egin daiteke, beraz, olako leku fisiko baten beharra, edo aldizkari, edo liburu, edo olako ezeren beharrik ez dago. Hala ere bidaia ez da batetik bestera mugitzea, bakarrik, hori baino askoz gehiago da, eta hori nahi genuke, pixka bat suspertu idea berriak jaso, dauzkagun batzuk martxan jarri, bueno, ezagitea asmatzen dugun, baina bai, gauza askotan bezala, edozein cross antolatzen duenak ere, hori faltan botatzen du, errelebo falta, kruzetan egongo da jendaren implikazioa, uste hemen antzeko zazurgetatzen da, ez dala ezer desberdin. Ikerrek aipatu du, Josu hor baduzuela edo badagoela, WhatsApp talde bat, eta bertan 80 lagun inguru edo jada badirela, esan nahi dut, badirudiez, giarra egon badagoela, hori aktibatzean dago, gakoetako bat, hori horretan asmatu behar da? Bai, 80 laguneko sare hori duela 13 urte sortutakoa da, Antxo Mandres 2011an hiltzen, orduan, bueno, txokoa udalaren lokala da pixka bat
kontinentea esango genuke eta guk eman genion edukia, baina larogei horietatik asko beste egoera batean daude, adin egoera desberdinean, familia egoera desberdinean ere bai, lehen guraso zirenako hain atxona mondia, orduan, larogei horiek dia daukagun sarea, hori baino gutxiago edo gehiago izan liteke, baino dinamika gogoa du jendea edo ilusio jendea beharko dugu ere. Josu Iztueta, pake-paken utziko zaitu, ikusten dugulako errepide bazterrean zaudela, hartu indarrak egin, amaigetako mokau bat egin, berriz ere indarrak hartu eta bizikletan jarraitzeko. Eskerrik asko gaurkoan Antxon Bandres bidearien txokoaren egoeraren berri ematera gerturatzeagatik eta izango dugu datozen asteetan ere, gaia hementxe estudioan lasaiago aritzeko aukera. Bale, mila esker zuei ere, eskua botatzen badiguzue, esker honekoak izango gerta. Gero arte, Josu. Gero arte. Iker, Josuk aipatu du hor badagoela sare bat, baina noski, 12 urte hauetan, jendearen egoera ere aldatu egiten da ezinbestean, eta betikoa da kentzen zaion pilari berririk genazten ez bazaio, hori ere galtzen joaten da. Iker, entzuten diguzu? Ara, hortxe. Guantxe. Entzuten diguzu, esaten ari nintzen Iker, Josuk aipatu duela, hor badagoela sare bat, baina 12 urteetan jendearen egoera ere aldatu egiten dela, adina, egoera familiarra dana delakoa, eta esaten da zerbaiti kentzen joan eta eransten ez bazaio, azkenerako agortu ere egiten dela. Eta normala iruditzen zait gaina edo alegie norbaitek zerbait ezbaldin badu bere sentitzen edo ezbaldin badago transmisio natural bat norberari erakargarri egingo zaiona, ez dakit, nik azkenengo urteetan bidaiarien txokoaz gain edukidet zortea edo, ez dakit, bertso eskolan, galtzaundien, pelota eskolan aritzekoa, eta iruditzen zait, kakoetako bat dala, talde baten funtzionamenduak pertsona jakinez gaindi egon behar duela dinamikak, ez da? Talde batek dinamika bat hartuta daukanean, funtzionamendu bat, gihar bat, pertsona bat sartu edo irten egingo da talde hortatik, bere ikutxuekin, bere ideiarekin, baina ez du taldearen edo ekintza horren jarraipena kolokan jarriko, ez da, eta guk sentitzen dugu, agian guk euk asmatu ez dugulako pertsona konkretu batzuok ardura gehiegi edo daukagula, eta horrek eskatzen gaitu, ez da, gutako batzuk uzten dugun egunean, edo falta dugun egunean, zer gertatuko den bidaiarien txokoarekin, hor badaukagu hausnarketa bat iruditzen zait, lehen esan bezala guk geuk ere egiteko, geure buruekin, arlo ekonomikoari dagokionez ere bai, eta ikusiko da, zerbait erakargarria egiteko, ez dakit, hurrengo belaunaldiei, ez hurrengo belaunaldiei bakarrik, oraindik ere gerturatu nahi duen orori, beste aurpegi aldaketa bat eman, eta ikusiko da, baina, pena emango liguke azken alegin hau egin gabe, pertsiana jeisteak, oneri pertsonalki behintzat, pena handia emango lidake, esan bezala oso neure sentitzen dudan toki bat dalako, agian neure egi. Iker, alor ekonomikoa aipatu duzula, baduzue ekarpenak egiteko aukera bat, ondo iruditzen baldin bazaizu hemen ez gara, kontu zenbakirik eta telefono zenbakirik ematen hasiko, entzuleren batek bat egineko balu ekimenarekin, esango diogu, bigarren kafeko sare sozial edo posta elektroniko bidez gurekin harremanetan jartzeko, eta guk, zuek ondo iruditzen bazaizu bintzat, jarriko genieke, ekarpen horiek egiteko aukera, eta aldi berean, aipatu duzun, azal berritze edo norabide berri honen prozesu horretan ere parte hartu nahiko luke norbait balego, gure bidez ere zuekin jartzeko, aukera emango diogu, ondo iruditzen bazaizu behintzat.
Bai, Josuk ere esan du, baina, bueno, oain arte ere zuek eta gu eta elkarren jiran ibili gea zorionez, eta orain ere eskertuta gaude, ez da, eman diguzuen, bueno, bozgorailu hau emateagatik, eta noski baietz, norbaitek ez arlo ekonomikoarena, bueno, bai, eskertuko genuke, edo, bueno, ondo legoke, baina hori baina gehiago, norbaitek bestelako edo zer gauzetan, esku bat botan nahiko baligu, esan dugun prozesu honetan, ate, leio eta zirrikitu eta beso guztiak zabali dauzkagu eta oso ondo etorriak izango. Hortxe geratu zaigu, erdi izoztuta Ikerri Iriarte, entzuten bagaitu esango diogu, agurtu aurretik gaur hemen Pello Sarasua izan dugula, Goiuri, Arantzazu dokumentalaren zuzendaria, eta berak oraintziak eman dizkigula bai Iker eta bai Josurentzat, eta uste dugu hortxe izoztuta geratu dela Iker, horretan utziko dugu. Iker Iriarte, eskerrik asko, gaurkoan Antxo Mandres Bidearen txokoaren egoeraren berri emateagatik, eta Josuri esan bezala, datozen asteetan ere izango dugu, zuen berri. Agur Iker, beste kafe bat hartuko dugu aurrerago, ze gainera agur esateko ordua iritsi dugu. Ordua gainean dugu. 12 laster, gero nik esan behar nizun, kroketa jateko, baina gero zuk turra, itzulia. Kroketa jateko denbora badaukat. Bai. Vale, orduan arazorik ez. Ere bai. Itzulia zer dutan? 4etatik aurrera, itzuliko bigarren etapa, zuzenean. Azken kilometroak, Aitor Aierza eta Maitz Izagirre, eta Gorka Sorarrain ere gurekin izango da. Baina bitartean informazio gehiago, irratsaio gehiago, eta kontari gure lankideak naiz irratian, beraz, zuek jarraitu hemen, gu bihar izango gara berriro hementxe zuekin, 10 eta 5 egunero bezala, beraz, hemendik. Muxu bat, besarka bat, eta bihar arte. Baina orain zeu. Keep calm and bigarren kafea.